Nafarroak koronavirusaren berreunta amasei kasu positibo berri zenbatu ditu ostegunean, beran atzeman dira kasu. Nafarroko hospital guneak garrantzitsua dela pazientei egiten zaizkien bizitek segurtasun gomendioak betetzea kutsatzea saiesteko. Nafarroko hostalaritza sektoreak manifestazio deia egindu iganderako, eguerdiko amabitan aterako da sarasate pasealekutik mugaz gaindiko proiektu batek Nafarroko eta Frantzeko ikasleen gizentasuna prebenitu eta egoera fisikoa hobetzen du. Nafarroko gobernuak kostalaritzaren sektorearekin bilera deitu du sektoreari laguntzeko neurri bultzada berri bate emateko. Foru eksekutiboak diru laguntza berriak aztertzeko kronpromisoa hartu zuen azararen iruan. Iruñako udalaren aurre kontuen aurre proiektua 2 mila hogeita garren urterako berreuntu hogeita maika kakotx lau milioi eurora igoditu gastuak aurtengo kontuen hasierako luzapena baino euneko hemen zortzi gehiago. Nafarroak zortzika kotxi milioi bideratu ditu foru errepiden sareko iru mila zortzireun bat kilometroen egoera egokia zaindu eta kudeatzeko hogei bat ikasleko osatzen dute Iruñako soldadurako lantegi eskola non bat egiten baitute prestakuntzak, gizartaratzeak, zein laneratzeak eta lankidetzak udal lanetan. Nafarroak bere ardoaren ibilbidea sendotu du eno turismo arduratzu eta iraunkorraren aldeko apustoren aitorpen nazionalarekin. Aurrendako albun irudidunak sortzea sustatzen duen bikoteka lantegian izen emaileko epea zabalida abenduaren laura artean. Planet Amona Lurra Iruñako planetarioan proiektzioa larun batean eguerdiko amabitan. Hemenko antzerki zikloaren barne gabonak ez dira behintzat. Sanduzelaiko zelaiko boxan, antzerki eman aldia larun batean arratsaldeko zazpiretan. Hauztxontzako taierra zikindutako ointxikiak txikiak eskupintoreak koloretako misen fabrika. Mendillorriko zibi boxean, larun batean goizeko amaiketatik amabial laurten gutxitaran aurrendako programazioaren barne magia barre egiteko Marcos Magoarekin arrosariako zibiboxan larun batean egordiko amabitan. Ostegunean Nafarroan PCR eta antigenoen irumila bosteun togei froga edo testak egin ziren ondorioz berreuntamasei positibo erregistratu dira. Positibotasun tasa suntasa egunekoa mantentzen da, hau da, euneko batean. txipatean. Emaitza hona da, baina hau ere errelatiboa da kontutan hartzen badugu zein neurri murriztatzaileak aplikatzen ari diren. Eskualdeko datu e erreparatuz beran atzeman dira amasei kasu positibo, tuterako bi osasun ere muan batuz, amalau kasu erregistratu dira. Murtxante herrian, amaika kasu arrotxapea eta bigarren zabalgunean bakoitzan zortzi eta alde lehen zabalgunean zazpi. Induran konseliariak e, azaldu duenez, irureunta berrogeita zazpin lagun ingresatuta daude hauetariko irurogeita bederatzi lagun zainketa beresiko unitatean. Pasaden astean berrogeita zein lagun hil ziren Nafarroan. Hospitaletako presio handiegia dago oraindik ere eta koronavirusak behartu ditu beste ebakuntzen datak atzeratzea hori dela eta kontuz eta zurtziaz jarraitzeko gomendio egin du konseiariak. Nafarroan bigarren olatuak gorena jo duela uste bada ere edo zer momentutan gauzak okertu daitezke. Azkenik aipatu Nafarroko eunta hogeita lau ikasle konfinamentuan sartu direla azken hogeita lau orduotan. No? Oiekin jada mila zortzire eunta zei ikasle prebentzion moduan isolamenduan daude koronavirusa dela eta Nafarroko sare publikoko eta itunpeko ikastetxetako lehen ezkuntzako ikasle guztien artean euneko bikakotxe larrogeita amalagoa. Osasun departamentuak eta Nafarroko guneak azpimarratu dute oso garrantzitsua dela pazientei egiten zaizkien bizitetan koronavirusa ezkutsatzeko gomendioa betetzea eta eskatutako segurtasun neurriei eustea hau da maskararen erabilera, eskuen higienea eta urruntze soziala. Egoera epidemiologikoa hobetu denez, aste buronetan ez da osasun zentrorik zabalduko iruñarrian. Nafarroko ostalariek adierazi dute Nafarroko gobernuak pandemian gelditzen saiatzeko agindutako azken neurriek lokalak behin betiko istera eramateko arriskoa dutela. Ostalaritza elkartek sektoreko mila bosteun bazkide inguru biltzen dituzte naiz eta lurralde osoan lau mila zortzireun denda dauden. Manifestua argitaratu dute indarrak batu eta entzuteko helburuarekin sektorea batzeko. Hainbat eskaira planteatu dituzte analora, alanola sektoreko egoeraren arabera, erreskate plan bere, alako eta erreala osasun arloko adierazpenak jarduera lizentziaren arabera, eunetik euna irekitzea ahalbidetzen duten arte, horrez gain sektoreari eman zaion iruditxarra garbitzeko eskatu dute. Era berean, udalei malgutasuna eskatu diete terrazak emateko eta gaur egun gauez bakarri funtziona dezaketen lokalen lizentziai behin beineko aldaketak egiteko orduan. Nafarroko gobernuari eskatu diote aldeza aurretik jakinarazteko ezarriko dituen neurriak plangintza errasteko. Espainiako gobernuari besteak beste enplegu erregulazio espedienten dauden personei nominaren euneko euna eta autonomen laguntza euneko eunean emateko eskatu dute, baita alokairuen ordainketak, mailegoak eta alakoak etetea ere. Hoiek horrela elkartaratzak eta bestelako ekintzak antolatuko dituzte tokian toki, borroka hau aktibatzera animatzen dituzte manifestu hau zabaltzera bakoitza bere herrian edo bere auzoan dei egin dute sektoreko kidei. Iganderako, azaroak amabosta eguerdiko amabitan, iruñeko sarasate pasealekutik abiatuko den manifestazian parte hartzera ere animatu dituzte. Nafarroko Kirolaren Institutuak eta Miguel Indurain Fundazioak Frantziako bazkidekin batera 2000 an sortzian asietako aneto mugaz gaindiko programaren ondorioak aurkeztu dituzte. Nafarroko eta Pirinio Atlantikoetako berrogeita amar ikastetxetako mila ikaslerekin baino gehiagorekin egindako lanetatik ondorioztatu da proiektu honen garapenarekin aurren obesitatea saiestu eta ikasleen egoera fisikoa hobetzen dela. Hezkuntza programa hau 2018-2019 ikasturtearen hasieran jarri zen abian eta hiru fase ezberdin izan ditu. Lehena prestaketakoa, bigarrena esku hartzekoa eta hirugarrena eta azkena lortutako emaitzak aztertzeri eta egindako lana baloratzeri buruzkoa. Nafarroan bosteunta laro gehi tamabi aurrek hartu dute parte bi taldetan zatituta. Lehena esku hartze taldearena izan da ikaslei tes antropometrikoak eta fisikoak egin zitzaizkien ikasturtearen hasieran eta maieran. Ezkuntza nutrizionala ere zitzaien eta eskolan jardora fisiko egiteko ordu bat gehiago izan zuten astean bigarren taldea kontrol taldea izan da eta soilik testa egin zitzaien ikasturtaren hasieran eta maieran bestelako esku hartzeri gabe. Prozesoren hasieran eta bukaeran erregistratutako azterketeko ondorengo hobekuntza fisikoak adierazi dituzte lehen blokeko ikaslengan esku hartze taldean. Larrua zaleko tolesturen lodiera apur bat gehitzean, gorputzeko koipe kopuruaren zeharkako isla. Euneko bat kakotz sei esku hartutako nesketan eta euneko bikako txiru mutiletan, aldiz kontrol taldean euneko zazpikako zazpigo da nesketan eta euneko laukako bederatzi mutiletan. Erresistenzia kardiobaskularra euneko geita marra gehitzea kontrol taldearen biko itza. Nafarroko gobernuak alde biko beste bilera batera deitu du hostalaritza sektorean datorren astelenerako eguerdiko hamabitan. Itzordu horren bidez iragan astean harturiko konpromisoa bete nahi du gobernuak, sektorearentzako diru laguntza lerroak handitu alizateko azterketa bat egite aldera. Koronavirusaren pandemiak kalterik gehien eragiten dion sektoretako bada ostalaritza. Lankidetza hildoberean berean lanean jarraitzen du osasun departamentuko arduradunek eta ostalaritzaren sektoreko kidek osaturiko mai teknikoak. Haren xedea pandemiak nafarroan duen egoerari eta bilakabideari buruzko datuak eta evidentziak partekatzea da, baita alderdi teknikoak jorratzea ere. Ostalaritza zerbitzoka alik eta modu egoki eta segurunean irekitzeko berriz. Pandemiaren bilakaeraren analizia eta ostalaritza zerbitzok era antolatuan berriz irekitzeko balizko epeak. Koronavirusa pandemiak eraginiko krisia sektore kaltetuenei begirako hainbat babes tresna aktibatu ditu. Ala zuzeneko eta zeharkako laguntzak daude bai nazio mailan bai autonomia erkidegoetan. Horri guztiari gehitu eginen zaio Nafarroko gobernuak ostalaritza ostatu turismo eta gaueko aizialdirako sektoreari emanen dizkion laguntzen zenbatekoa, hasiera batean iragarritako amar milioitik gorakoa eta laizter banatzekoa. Era berean gobernuak martxan jarri zuen langile autonomoentzako berariazko laguntza lerro bat, hogeita irukako txela erogeta milioikoa zenbateko horretatik. Bos milioi hostalaritza sektoreko profesionalentzat izan ziren, zehazki sektore horretako bi mila bi autonomo izan ziren onuradunak, hau da laguntzaiek eskuratu zituztenen euneko hogeita bata. Iruñako udalaren 2008 bateko aurre kontuaren aurre proiektua koronavirusak sortutako egunko egoerak markatu adator. Gastu muga berreunto geita maikakako lau milioi eurora iritsi da urte honetarako hasiera batean, luzatutako aurre kontua baino euneko emez zortzikako txortzik gehiago. Alde hori, osatzen duten berrogeita iru milioi hoiek osoko bilkuretan berreskuratu beharko lirateke, aurre kontu aldaketen bidez, eta horrek berezko atzerapena ekarriko luken neurriak hartu, laguntzak eman edo hiria berpisteko proiektuak betetzerakoan. Baina berrogeita iru milioi euro hietatik gutienez, zortzikako zortzik galduko lirateke behin betiko inbersio gizara. Aurre kontua berriz ere, luzatuz gero, zortzikako zortzi milioi hoiek kontua luzatuen hiri urteko diru sarrera arrunten geikuntzare dagozkionak ezin izanen lirateke lotu gastu eta inbersioen partidei. Kontu luzatuak itxita daudelako jada 2018ko tokiarekin bat. Aurre kontu honetzi berri batek gehi udalaren ekonomia onbideratua eta pandemia dela, bide inbertitzeko ahalmena mugatzen zuen gastu araua bertan bera geratu izana, hogeita mar milioi euro bitarte ekarriko lituzke inbertsiotan erabili litzezkena. Enrique Maia Iruñeko alkateak eta Maria Etxabarri gizarte zerbitzuetako zinegotzi ordezkariak aurkeztu dituzte udalaren 2008 bateko aurrekontuen aurre, aurre proiektuaren hildo nagusiak. Aurrekontuaren berreunto geita maika kakotxe milioi euroak onela xeatzen dira. Euntal aro geita mairu kakotxe lau milioi gastu arruntean eta udal alorren kudeaketari lotutako funtzionamentu gastuetan zortzi milioi interesetan maileguen amortizazioan eta aurrerakinetan eta hogeita mar milioi inbersetan. Beste luzapen bat izan ez gero aurrekontua hasiera batean euntalaro zortzi milioi eurora murriztuko litzateke. Maia aldean, behin 2 mila hogeita bat garren urteko ekitalia itxi eta kontuetan diruzaintzako geldikinak gehituta kalkulatzen da aurrekontua amabos milioi euroan handituko litekela bai honetziz bai luzatuz gero, milioi hoiek inbertsiotan eta gastu arruntetan erabiliko lirateke. Udalaren aurrekontua handitu liteke orduan eta berreunta berrogeita lau milioi eurora iritsi edo berreuntai irura aurrekontua luzatuz gero. Iruñako alkatek azpimaratu du zer garrantzia duen urrengo urterako aurrekontua onesteak eta udal taldei arduraz jokatzeko eskatu die. Orain negoziazio prozesu bat zabaltzen da nagusiki bersio proposamenen inguruan eta horri buru emateko tokiko gobernu batzarrak aurrekontuaren proiektua honetxeko du. Zeina lendakaritza batzordean, azaldu ondoren osoko bilkurara eramanen baita ura bai datu eta onesteko edo ez. Nafarroko gobernuak lurralde koexerako departamentuaren bidez, datozen lau urtetarako errepiden konservaziarko kontrol zentroaren kudeak eta eta mantentze kontratuak lizitatu ditu, sortzi milioi irureuntogeta mar mila, bederatziren terureugeta euroan bezabarne. Zer lau bezala ezagutzen dena errepiden konservazio zerbitzoren mendekoa, Nafarroko errepiden sareko, irumila sortziren togeta bat kilometroaren egoera egokia kontrolatzeaz, zaintzeaz eta gainbegiratzeaz eta izan daitezken gora bera konpontzeko beharrezkoak diren baliabideak kudeatzeaz arduratzen den zentroa da. Hogeita lau personako taldeak osatzen du, eta eguneko hogeita lau ordutan egiten dutelan urteko irureunta irurogeita egunetan. Inolako etenik gabe. Bi mila emeretzean, sei mila bosteunta zortzi gora bera erregistratu zituen konservazio zentroak. Ze lau zentroaren ustepena bi kontratuan zatituta dago bat, bide zaintzako gora berak kontrolatzeko <kohen> eta zaintzeko zentroak udeatzeko bi mila hogeita bat, bi mila hogeita lau urteetan, 2 milioi zortzireunta bedetzi mila zortzireunta laro eta bedetzi euroko aurre kontuarekin bezabarne. Eta bestea zentroa eta mendeko sistemak eta instalazioak gauda da tunelak, arriak, semaforoak eta neurgailuak mantentzeko 2 milioi bosteunto geta bat mila laro eta 6 euroko aurre kontuarekin bezabarne. 2 milio geta bat eta 2 milioi geta lau urte arteko denboraldirako. Errepiden konservazioko kontrol zentroan dauden langileek bidean gertatzen diren gora bera jasotzen dituzte, gora bera konpontzeko dagokien langilei abisua ematen die, eta azkenik, erabiltzaileari jakinarazten dio gora beren maparen, erritarrak hartatzeko telefonoren eta seinalaztapen elementuen bitartez. Iruñeko udalaren soldadurako lantegi eskolak zaurgarri tasun sozialeko gazte langabetuen prestakuntza bultzatzeko udalak eskaintzen dituen sei espezialitateetako batek egun hogei ikasle ditu, zeinak prestatzearekin batera udalak egin behar dituen lanetan aritzen baitira. Zeregin hoien artean aipatzekoak dira une honetan hiriburuko zenbait kaletan instalaturi dauden hiri altzariak edo unean uneko enkargoak duela egun gutxi egindako akaso non ikaslek gordelekuak eraiki zituzten osasun murrizketengatik Jesus eta Maria udal aterpean gaua pasatu behar dutenek beren maskota bakarrik uz ez ditzaten. Lantegi eskolako ikasle prestakuntza eta ikaskuntza kontratu bat egiten dute udalarekin, trukean soldata bat jasota eta prestakuntza jasotzearekin batera, udalaren enkargoak betetzen dituzte iriko zenbait alderdi hobetzeko. Udalak aterperen erabiltzaileen maskotei babesleko emateko egitura metalikoak eraiki ondoren, orain izuaren kontrako esiak egiten ari dira. Udal zaingoak sortutako prototipoetatik abiatuta, eta baranda eta esimetalikoak udaleko hiri konserbazioko arduradunek atzematen dituzten irigintza beharrei aurre egiteko. Soldadurako lantegi eskolako ikasturte bakoitzak urte eta erditik bi urtera bitarte irauten du. Orain indarrian den edizio 2019ko azaroan hasitzen eta datorren urteko urrian bukatuko da. Behin deialdi bakoitza amaitutakoan eta Nafar lansareak diru laguntza berriak abiatzen dituenean, izen emateko epea berria hasten da. Lantegi eskola berak hautatzen ditu ikasleak gizarte irizpideak kontutan hartuta eta zaurgarritasun beresiko profilak baloraturik. Nafarroko ardoren ibilbideak aipamen beresia jaso du eno turismoren helmuga arduratzu jasangarri gisa, Espainiako ardoren ibilbideen bosgarren eno sarietan. Golardo hiek Espainiako ardoaren hirien elkarteak azebinek deitu ditu eta itorpen horrek sendotu eginen du landa ere garapen ekonomikoarekin lotuta dagoen ibilbide turistikori bultzatzeko foru komunitatearen apustua. Proposamen turistikori bestea beste Nafarroa jatorri deituraren konselio arautzaliak eta erdialdeko, herriberako, lizarraldeko eta xabierko lurraldeko partzuergoak babesten dute. Iruñako udalak eta galtzagorri aurre eta gazte literatur elkarteak aurrendako euskarazko albun iruditunen etxepare sariaren laguntzaz, pikoteka ilustrazio eta narrazio lantegiaren beste edizio baten izen emateko epea zabaldu dute abendoren laura arte. Ilustrazio eta narrazio lantegia bikoteka garatuko da Euskaraz urtarriaren hogeita bortzetik hogeita bederatzira kondestable zibiboksean. Lantegiaren bosgaren edizio daunakoa eta haren bidez, Euskarazko liburu irudidunak sortzea sustatu nahi da. Narrazioaren eta ilustrazioaren arloetan lan egin nahi duten endako pensatuta dago. Jardoraren izenak dioen bezala, prestakuntza bikoteka eginen da, arkaizkano idazleak eta izibar alonso irudigileak gidatuko dute. Dani Martearen idazleak eta Ana Ibanez irudigilak ere parte hartuko dute gonbidatu gisa izen emateko administrazioa abildua galtzagorri.eus elbide elektronikora idatzi behar da. Lantegi trinkoa da lau eguneko agustira hogeita mazazpi prestakuntza orduz, parte hartzailek albun irudidun bat sortzeko faseak landuko dituzte, hots, ideia pensatu, nola idatzi, sekuentziatu eta irudiztatu. Planetek amona lurra izen burupeko emanaldia, eman aldia, larun batian eguerdiko amabitan planetarioan. Ezagutzen alduzu zure planetako historia, lurrak berak esaten digun nola sortu zen eta nola jaio zen bizitza bere sabelean gizakiak agertu arte. Ilargia jaio zen unea eta bere anaia planetak nolako diren jakingo dugu bertatik bertara. Hemengo antzerki zikloaren barne gabonak ez dira behintzat sanduzelaiko zibiboksan larun batean arratsaldeko zazpiretan zartzaroaz abandonuaz adiskidetasunaz hitz egiten duen emakumezko papera duen historia hori guztia elkarrizketa adimendunekin bultzada positibo bizia eta dibertigarria transmititzen dutenak Badirudi, bizitza ulertzeko bi modu antagoniko dituztela, baina azkenean txampon beraren bi aldeak direla adineko bi emakume, laburbilduz bilduz, personai maitagarri batzuk, funtzeskoak eta kontraesanez beteak. Aurtsentzako taierra zikindutako ointxikiak eskupintoreak koloretako misen fabrikan mendiloriko zibiboksean larun batean goizeko amaiketatik amabiak laun, laurden gutxitara jarduera plastikoa emezortzi eta hogeita lau hilabete bitarteko aurtsokin. Zentzumenak suspertzeko, behatzeko gaitasuna pizteko eta jakin mina sustatzeko espazioa. Elena Erasok arte pekeseko irakaslea argibide azkarren zerrenda piztuko du, energia eta ilusio biztuko dituen arte ardatz bizia sortzeko. Aurrendako programazioaren barne magia barre egiteko Marcos Magoarekin arrosadiako zibiboxean larun batean eguerdiko amabitana. Familia guztiarentzako magia ikuskizun dibertigarria eta parte hartzailea une asko emango dituena barre egiteko unkitzeko eta arritzeko beraz. Tira txoratu txalo egin, salto egin babestu eta barre egin Markus Bikaina magiarekin laurtetik gorako aurri zuzenduta dago eldu baten kompainioa. <tipen>